guztioi, izena errezeka horrezaz da, agortakoa naiz, eta hemen agortan Global Equilibrium daukagu. Etxean egoteko kirol errutina bat prestatu dizuet. Beroketa ariketa batzuekin hasiko gara. Besoak gora eraman eta orain belauna ikutu beharko dugu, aldatzen dugu, bata eta bestea. Besoak gora, eskua azpiak elkartuta dauzkagula, eta belauna bat ukitzen goaz eta gero bestea. Oreka mantentzen saiatu alboetara kulunkatu barik, sabelaldearen aktibatzea bilatzen zaudela. Hamar, 15 errepikamen egingo ditugu hanka bakoitzeko. Jarraian, sentadillak egingo ditugu eta igotzerakoan belauna igoko dugu. Sentadilla eta belauna igo. Sentadilla eta belauna igo. 12 errepikapen egingo ditugu hanka bakoitzeko. Lurrean eseritzera joango gara orain. Hankak aldakaren zabalera baino apur bat irekiago jarri beharko ditugu eta belaunak albo batera eta bestera eramango ditugu. Astiro, kontrolarekin, korrika egin gabe, presa barik. 8-10 errepikamen egingo ditugu alde bakoitzera. Ondoren, 4 hankan jarriko gara. Belaunen, sorbaldaren eta aldakaren lerrokatzea bilatuz. Hanka bat eta kontrako besoa luzatuko ditugu zorutik gehiegi aldendu barik. Eta sabelaldea fuerte mantenduz. 20 segundu iraun eta gero alde aldatuko dugu. Hemendik, katua egitera joango gara. Gorputza atxera eraman da pisua orpoetan jarrita eta berriro itzulita 4 hankan jartzeko. Bizkarra tolestuta atzera goaz eta aurrera berriro ere bizkarrezurra luzatuta. 4 hankan amaitu arte. Hauxe izan da dena. Espero dut zuen gustokoa izatea.